Ordu asko, rifirrafe asko, zukutu, gora, eta inoiz, galdera hau lehen orain da dakau, eh? Bai. Guazenen eta irabazi hartene bai. Noiz bait liatu zea lankiden batekin? Gauzatxo bat dengo dugu. Erantzuna goixaren mogoz. Venga, Venga, aurrekuen minarrietak eta izarrañak esan zozkuelako. Zozer baina, erantzuna goixan. Ez que ikusi osuz zelako orlot guapuak haun. Atento Euskal Herria. Kimetz. Bigarren esklusiba. Zelako orlot guapu ekarri dagoan. Aurrekoan egon ginen hemen fotoko laiten baita da, harrituta gau ginen. Batzen gaituen sinema, miren. Batzen gaituen sinema. Jo, miren, kontauleike zeue bai ixe goazen emukatzen dozule, ozer? A ber, ez dago kontau berrik hori. Bueno, es que benetan, baina hori ez da esklusiba. Hori ez da esklusiba. Ez ba. Hemen gurekin, Kimetz, zaura! Venga, tolo bat. Hau bai. Hola. Hola, gaztiak. Kimotz, kaixo, zemuz? Ondo? Eke poza naiz. Zure lekua. Beitxu, eta ikusi zelako plano, etxetik ikusi zein gabeko 10 puntuen, Donostiko Alderdi parketik, ontsa behinguruen, brutala da, 10 puntuen. Txiringito politia dukazu, Txiringito harra, bai. Erosi du. Inversio eletika nona. Inversio da. Karo, Soriako lurrak ditut. Gana basoia, jo, autokara bana, bai. Eta, zelan bizi izan duzu, Kimetz? Txoin, erantzuna. Ostras, erantzuna. Esklusiba, erantzuna. Momentu honi anibona izuentzat. Karo, ia... Itxoin, Johnny Depp dakagu, segundu bat. Ez, broma. Bueno, nahi ba ez be, komenta be. Erantzuna, Kimetz? A ber... Galdera zan. Inoiz liatu zea zure lankide batekin? Bai. Bueno, ez dizu galduko zeinekin, baina esatia nahi baldin bazu, lasai. Bueno, hori igual untzengo dukeroako. Kamarak itzaltze janeako, kontako izu. Bueno, 10 disetan bukatzen dugu, 10:29, nahi bozu... Ezango kamaratzean ez dugu. Oferrekero, nahi oso kontatzea. Nahi oso geritu zaitu hori baita ere. Baina orain zurekin lanian duen batekin? Hain dau lanian batekin, ere izan daiteke. Pistak. Baina ez gira hortaz itzaitea etorri. Gu nahi dugu jakinoen bestera bateko salseua. Dara, ze kontatzea dakazun denboraldi berri honen xarma dakan zerbait. Ze pasakoa? Ez dakit ondo noaino aldeten kontau, baina gauza asko pasako ja. Harreman berriak egon goia, romantikoak, behien arteko gora berak. Toxizitate pixkat ere ongo da. Ez que beste lesto dramarik. Bai. Eta gero drama potolo batzuke badatoz aurten. Bai, Bai, badatoz. Bueno, atento egongo gara orduan. Interesgarria ongo. Eta, ze abestu alizango ditugu, demoraldi berri honetan? Asko eta politiak, Leheno behian eudenian entzun dut, Aralarko dama... Bueno, ez dakit aldeten esan, igual ezin dut esan. Zaldiak esan. Horreto da, barkatu eskatu permiso. Ez debeko zuzenetxeak ez pau deixeitzen, lasai. Erantzutale zuen. Bera, hori zonatzen nahi dan hori entzungo deu, berzio oso politia gaina eta musikala ere oso politia izango da. Gero nik dakat nire nahiakin beste musikal bat oso politia, Lauro bat eta Lider Nandoka beste buena. Bai. Eta beste asko oso politiak deskubriu berko dituzuenak, etako demoraldia ikusi. Baniku honetan ez dakitze plan dakazuen, Belodromoan, Donostinamen bertan, demoraldi barriko lehenengo kapitulua ikusi halko dugu. 1000 lagun espero di, ez? Eta, imaginatzen dut, azkenengo urte hauetan euki dugun, Euskal Telebista euki dugun fenomeno hortan egotie, Kimetz hori brutala izan. Brutala eta nahiko impactauta gau ginen, ze esan zegoen salgai jarri ziala sarrerak, eta 2 ordutan Belodromoa bete intzala. Wow! 2 ordutan. 2008 sarrera. Zemat? 2008. 2008. Bai. Eta nola ematea fan fenomeno hori? O fenomeno fan, ez da hori impactantia da, porque hori lehen gortian ebizi genuen, sortez, zinemaldian estrena genuen, 10. demoraldia, eta hori sartu Belodromoa, eta de repente aurre abituten, jendez betia danak, buiak aguri, posposik,
Oso impactantia egia esan, bai. Oazen da Baguliak fenomeno bat, Bai, brutala. ulertzetela ez bada, baina, ostras. Bai, baina gero, karo, kale harten eta inoiz bizigabeko gauza hori bizitzia, ez da? Bai. Hasieran ez dezu, wow. Ba, Inoiz izan zara olako fana, norbaiten fana? Hombre, izan itzala, nik guazen pelikulakin. Guazen, ba. Hombre. Oino, la sentitzia, nola aldatu horien papelak, ke Bai, pasada? hori oso emozionantia iruditzen Bai, bai. ez? Bai, porque hori txikitan nik, hori, ustea, guten itzan hauen kontzertuak eta hola, pelikulakoak eta de repente, de hecho beti esatet, galdetzi datenean zein dan nire guazeneko momentu favoritua grabatzen hola beti da, guazeneko musikala. Bera, Hau genuna, musikala. Porque esaten, jo, tio, ni honen fana izan naiz da, guainen menda. Teindina, ho? Ba, ze ona hori. zorionak.